Eguneko zentroa hau, Aldezarreko eguneko zentroa 2007 garren urtean iriki zen. Beti irikitzen da, eta eskaina izan da astelenetikan ostiral arte. Orduan, daramagu ja jendea usuarioak eta familiarrak eta usokideak eta baita ere usokartea eta jubilatuen elkartea. Piskat nahian irikitzeko ere asteburutan beste Donostiako auzotan bezala, ez? Eta orduan, bueno, pues hasi ginen piskat orain dela iaia bi urte mugitzen gaia eta bueno, momentu batean iratu ginen futbol aldundian ez zegoen oztoporik irikitzeko eguneko. Orduan, hortik aurrera hasi ginen piskat presionatzen hemengo zuzendaritza. Eta bueno, azkenean gaur egun da irikitzen den asteburuetan irikitzen den momentua, ez? Eta ordun horregatik atera gera pizkat kalea, pizkat esateko, bueno, sorionak eta bueno, lortu degula oso garaipen bat bezala ulertzen dugu momentu hori, ez? Espero dugu eta bueno, ja sartu dira usuarioak eta bueno, gustora, deno gustora. Gaur da ospatzeko egun bat.